bakea bere tankeran, tanke eran. Isiltasun tonela da pare bat orman nire felak. Zementuzko irla ontan izenak forever. Zurea eta nirea eta gurea, hemen kide leial bila, lerratzen leiatia. Horizontalan fam, hori foan balak dira, ordin poliko oldarrak jarri ongi frontala. Paretan irakana etorkizuna mirian. Oh no, planeatzen zut ondon. Lerro urak fintzen, gero gudan biltzen of course. Urruka ezin uka bile zein ukondoz. Telefonoa zu ondo eta nago ondo. Umel lurra, ustel dura, ubel dura, krudel guda. Benetan ea aldudan, horri hauek ezin apuntalamentuz. Naizta apuntalamentuz eutxi beharketuran. Ikusi gure eskuak idazten arkatz finaz edo adokinaz atitzen alkantariaz logo haien bila. Besteko 7 metraia blin blina, SOS-en geratu da zuen alegina. Motxilan eskuorri, kaskotan oskorri, erderaz pentsatzen baina euskeraz telin stories. Ospea bilatzen bankoen festintoia kada historik. Ez dut nahi zuen txalorik, ez zuen zatlorik. Mierda hau ez da paperera mugatzen, ez duzu ezer ulertu. Tamborrak urrun zarata gertu. Ordua badakizu agertu ala ez agertu. Zementuan bizirik gaude eta ezin dute kendu. Herri honetan egin baduzu nahiko digin, amaituko duzu eskuak fijo dole zikin. Izan baita gatazka, talka eta dolumin, orain etortzeko hainbeste artista miskin. Aspaldi bualdu, ramles boom bap hardcore. Rapa guapo dago baina zerbait egin beharko. Hitzak dira erabiltzen badira txarto. Ulertzen ez duena ez da kintzara pasako. Nola boxeoan nireak sartu irten. Putre horiek ez dakite, hastak irten. Zenbat linguini musikatik pasta egiten. Faktat zitmen, nire zorroztasuna ez talaktiten. Markatzen dut pareta, hemen lubatian bertan. Ez dagoelako oinargi bihar zede alden gerta. Kezkatzen naiz benetan, prestatzen gara alerta. Etxaia redi dago zu ez dakit ondo zertan. Fuck, fijo toiak eritan festa tontorretan. Putinko tontorretan, flow torretan. Estudiatzen epeka, ez ordaintzeko epeka. Hilko gaituen bala, kateen hipoteka. Hau da distraka, forde segurtasun saia. Gutunak bidaltzen dituzte dirudi metraia. Bestekin gordetzeko esaten dita nahiak. Helduko dela mendekatzeko garaia. Baina orain, borrokarenean, zorrotz garenean. Bizi dugun konplotaren porrot gorenean. Gero tazkarrago doa lokomotoran denean. Dena dago egiteko da zerreza denean. Euskal Herria, que obviamente no es el pueblo más rapero del mundo.